Aurten, 25. EHZ jaialdia izan behar zen, ekainaren bukaera, baina ez da posible izango. Iaz hartu zuen belaunaldi berri batek testigua eta ilusio handiarekin zebiltzan festivala antolatzen, jada bazegoen kaleratuta kartela, ekoizle txikiekin hitz egin da zuten, teknikariak prest ziren, hemendik eta hilabete batzutara egin behar zen festivala prestatzeko, baina Frantziako gobernuak uztailaren erdi aldera arte debekua jarri du ekitaldi handiak egiteko eta gainera konfinamenduak bazaildu egin du antolakuntza hori, beraz oraingoz bertan bera uztea erabaki dute. Horren berri emango digute eta baita ere, ba, EHZ diferente bat edo bestelako proposamen berriak nolakoak izango diren Joana Barbier, Hegoa Baños eta Miren Oiarburu 50ko talde horretako hirukide dira eta elkarrekin bizi dira, beraz beraiekin egoteko aukera izan dugu saio berri honetan. EHZ-etako kideak dira Miren Oiarburu, Hegoa Baños eta Joana Barbier. Hirurak bizi dira etxean, beraz orain hartu berri duten erabaki hori, ba, bertatik bertara, kasi ahoz hitz egin ahal izan dute, hau da, ez dela egingo EHZ-eta urten ekainean, baina beste taldekide gehiago bazaudete eta lehenbiziko galdera horixe nahiko nuke jakin, 25. EHZ-eta ospatzekoa zen, ekainaren bukaeran, ekainaren 26, 27, 28an, eta azkenean erabaki duzue aurten horrela behintzat ez dela EHZ-eta izango. Nolakoa izan da erabakia hartzea? Eta mar bat laguntzaile hor ginela lanean, 25. edizioan entzat gainerat, eta baina, bo, ez da auto handik izan, eta ara. Bai, ze besteak beste, okerrez banan, Frantziko gobernuak debekua jarri du ekitaldi handiak egitea uztailaren erdi aldera arte. Bai. Eta beraz, zuek ere zerbait berria egitekotan ere, behintzat muga horiek errespetatu behar dira, ez da? Bai, hori da. Eta zuek, bai, zuek hirurak elkarrekin bizi zeate, baina nola hartu duzue erabakia? Zenbateko taldea zeate guztira? EHZ eta, bueno, asanblada moduan hartzen ditu erabakiak, eta gero pentsatzen dut lantalde diferenteak egongo direla. Nola ibili zeate orain arte lanean, eta nola hartu duzue erabakia? Konfinamendua deklaratua izan denetik bilkurak berrin segitzen genituen, baina Skype-en bidez, eta orain arte komisio guztietatik beti pertsona bat heldu zen bilkuretara, eta erabakia, gobernuak du inposatu, beraz ez dugu erabakirik hartu, baina gero konfinamendua deklaratu zutenetik, deia senditu ginuen, behar bada, gure planak aldatu behar zirela, beraz, bon, pixka bat antizipatu ginuen, edo gure buruak prestatu genituen, Ogi, gero erabakia da. Bai, aipatzen zenidaten 50 laguneko talde bat edo bazegoela, nolakoa dira bideo dei hoiek zezuek hirurak etxean elkarrekin zaudete eta ahalko diozu elkarri komentatu edo bilera bukatzean ere segi hitz egiten, baina nola 50-ko bideo dei hoiek egitea? Begoita. Gutxi gorako dira, komisio guztiak, guztietan banatuak diren laguntzaileak dira. Gero jaiten zuena joana, komisio bakoitzetatik bat edo bi abian dira koordinaziora, beraz, deia txipitzen du taldea, ezinezkoa izan zen, eh? Amak bat dira, gero... Bai, bezala luzeko, pentsatzen dut luzea joko zula erabaki hartzeak eta hola, are gehiago, baino, hala ere, erabakia etorri da, baino, orain arte bazenituzten gauza batzuk aurreratuak, musika taldeak prest ziren, teknika ere prest zegoen, ekoizle txikiekin lana egina zegoen. Nola izan da hori atzera botatzea edo abisatzea jende guzti horri? Bai, dena prest ginuen, baina bai apistatu genituen, jakineta, eta ara, bo, gero denak berkasuan dira ere, gehien unkiak direnak dira, haiek,
Euskal gintzan ari direnak, bela laborariak eta, bo, hori da, hori da. Bai, zegoa guk lehen komentatzen genuen, igual hegoaldeko egoera gutxi gora bera gehiago ezagutu dezakegu, baina oraintxe zein da Ipar Euskal Herrian, ba hori laborarien egoera, kulturgileena, nolabait EHZ-etan biltzen diren horiena, nolakoa da egoera? Sare batzu mutatzen dira, pixkat, aintzinatu arau, pixkat, hola, alden bezala sare batzu mutatu dira, laborarien zat, adibidez, gero kultur gintzaren zat, berdin txu, pixkat, antolatzen da, hola, alden bezala, eta ekartasun sare batzu bat dira, eman ere, kajaldarrere. Alda, aldan moduan, zuek pentsatzet ilusioa bazenek atela urten EHZ eta egiteko, ez bakarrik hogeita bosgarren urte urren azalako, baizik eta belaunaldi berri batek hartu zenutelako testigua ez, ze balorazio egiten dezue iazkotik eta ze sensaziorekin gatzen zate aurten? Be, iazkoari begira, biziki kontentatera ginen, jendea izan zen, giroa bazen, gehiago EHZaren behitzen muntatzeko ekipa behi bat osatu zen, eta hortik beste gazte batzuk ere lotu ziren, beraz, bazen energia, eta oraindik badugu, hor seguk da, aurtengoa ez estatzeak bepena amaiten duela, baina nago, gero, beti motivatuak egiten gira, urrekondizioen antolatzeko. Indarrekin bai behintzaz, EHZak bere 25 urteetan eukiditu eurite haundiak, eukiditu kalte ekonomikoak, orain hau EHZ eta ez da inoiz hiltzen ematen du edo. Bailan, hori segur dena, segur da, ez dola EHZ-eta arriskoan emaitean, eta hori. Ez esan behar nizuen, badakite ez ezuela antizipatu nahi ola igual zer berria datorren egiteko, baina seguru buruari eman dizkio zuela buelta batzuk ekaina bukaeran ez egiteko, baina zerbaitetan ibiliko zaretela lanean segitzen dezue? Bai, ari gira plan B bati pentsatzen. Gero momentuko ez da deus argirik ikusiko nola intzinatzen den, eta apirila bukaeran, joanke edo maiatza hasieran eman beharko ginuke horren berri, eta ara, zuet. Ba, digira lanean, txekitzen dugu, eta... Eta ikusleek jakin dezaten, esa, jarri dituzue aukera batzuk mai gainean, sarrera kitzultzarena esate baterako, ezakit ere bestelako ondorio ekonomikoak, festivala ez egitearen ondorio ekonomikoak asumitu ditzaken jaialdiak, edo bestelako bide batzuk ere urratuko dituzuen, edo? Jazkoarekin ondia atera ginen ez, aukten ezugu ahiskurik edo ez da benak ez du gastu behigahirik. Txupoz xatzen, beraz haukten guan, ez du, ez da arazurik, ez ez tapen horrik. Eta, bai. Txartelak ere, bai, zuriak txartelen diru ez da behin bat txartel txaldu ziren abenduan, eta bada parada dirua itzultzeko, edo urren urterako kusatzeko, edo... Azkeneko bi galderak ingo izkizuet, nola eragin dizue zuei erabakia hartzeak eta erabakia publiko egiteak? Bitxi. Bitxi, baina gero senditu ginoen. Azken aste horietan senditu ginoen gertatzen altzela eta bo... Bitsi eta bai pena maiten du, baina zuga uturik eta denen kasua da, duzer hor zentzat, denen zat behin da. Hori, esan behar nizuen, igual zuek izan zaretela, lehenbiziko ezakite herri eragile diferentetatik sortutako festival edo udako jai horietan, lehenengoak esaten bertan bera gelditu diala, baina posible da, udako jai asko eta jai herriko asko, egitasmo herriko asko ez,
bertan bera gelditza, susmo hori ere badakoa zue. Bai. Naiz eta astapenean pixiat apsuko bat maite ginoen, ba, ez da, nulatuko ez, bunda, eta... Enfina. Eta bai. Eta azkenean, bai, bukatzeko, zuek zemu zaizate eramaten konfinamendua? Gu ontsa gire horro. Lagunean artean, baratze bat bat dugu, bero ez gira plenitzekoak. Ahondi gira. Zuek maiatzearen 11 arte, gu maiatzaren 10 arte, ea alde bietan, ba, antzeko bueltatu gaitezken, eta ea, ba, ezakit muga hori gaindituta ere, mugitu gaitezken, eta elkarri ikus dezakegu. Alik eta azkarren mila esker, gurekin izateagatik, eta no, animo.